Eta gero, persona ya curioso da dauz, zerilero azotaterako. Hori da, kandela kebaten dugu zan ez piztuta, eta, zepartzen da, kandela batzutan, aizea da, latauta beste, ba, amate egiten direla. Eta horren baten, ba, ez da, debekatuta dago guztiz, batak bestari, ba, argi hartzea edo zu hartzea. Zerilero ari ditu horiako. Beste esan barik, keinu bat egin, eta zerilero badoa, eta piztu egiten da. Zerilero. Eta gero beste badau, Irun eta horretan deitzen den kantinera edo, zein zer edo, ba, holako, bai, holako. Eta hori da, normalan antrazko bat izaten da, eta horako bat eta ur botila batzuk umentzako, karamelo batzuk umentzako, gero, ba, zerilero entzako, ba, beste metxeroren bat edo, ba, maten baiako, edo holako zeo zer, eta gero baten bati, eta gero, ba, gidoia eta estandartea, izan liteke guri izatea. Guria bada, zein behar da, ba, hartu fundak, eta funda horret, tolostu eta horretan dut zena kantinela, kondo ipini eta ondo tolostu dute, arek harineketan hartu, eta ipini ganea, ze, karo, guztitzen bada gidoia, akago, edo estandartea. Eta gero, ba, umeak. Umeak, txikia badira, ez da, kapitorik, kapitorik eroten, kapiroterik, parkatu eroten, ba, salboetxita edo dagoz, Baina, alegintzen gara, aldanik eta lasterren ohitura eta egitezen kapirote bat. Kapirote barik zentzu guztia galtzen dugu, guzti honek, ez da.